Egun on. Ondo, zer moduz? Ondo, ondo. Bueno, ba, ikusten duzu, hemen galderak nahi gabe sortu dira mailean eta sortzen dira ezinbestean. Azkenean, bueno, LOMCE hau, ez dakit, aplikatuko da irailean orduan edo zer? Ikastolen ikuspegitik ere, eta gainera zu ikastolen elkarteko presidentziatik eta liburugintzan ere bazabiltzalako, ez dakit, hau posible da, azkenean, Wertek dioen bezala, Wertek, honezkero, agindu duen bezala? Bai, gure ustez, ezinezkoa da. Azken finean kontutan izan behar dugu orain legea garatu behar dela, dekretu kurrikularrak, atera behar dira, eta azkenengo ordukoa da martxoa edo apirilean agertuko direla. Beraz, edozein, materialak, ikasmaterialak prestatzeko gara, ez dago denborarik. Nik uste dut, jaurlaritzatik, mezu berdina bota da, beste 5 erkidegok ere. Beraz, oso konplikatua. Azken finean, gainera erkidegoan kontutan izan behar dugu momentu honetan gure curriculum dekretuak ere Heziberriren egitasmoaren barruan lantzen eta adosten, ibiliko garela. Eta bistan da erkidegoko, dekretu kurrikular hauek, bereziki Heziberrin, oinarritzen badira, hau da, Heziberrik, onartu duen, hezkuntza eredu pedagogikoan eta LOMCEtik etorriko diren dekretuak, bateragarriak inondik inora ez direla. Azken finean batak eta besteak daukaten hezkuntza paradigma eta euskal dimentsioa oso bestelakoak dira. Beraz, hor Eta talka hori nun emango litzake batez ere, ze egia esan herritarrok LOMCEri buruz hitz egiten dugu, nik uste dut gehienok, sakonean, behar bada elementu konkretu batzuk, aipatu diren asko aipatu diren elementu konkretu batzuk izan ezik, behar bada erlijioaren irakaskuntzari dagozkionak edo hainbat kontu, askotan ez dakigu oso ondo non egon litekeen talka. Zer da, historiaren kontaketa desberdin bat, geografiaren kontaketa desberdin bat, non daude, benetan, triskantza gerta litezkeen puntu horiek? Gure ustez talka nagusia arlo kurrikularrean dago. Hau da, alde batetik arlo tronkalak, tronkal arloetan, edukin guztia, estatuko administrazioaren eskuetan egongo da. Eta bestetik ebaluazio irizpideak eta ebaluazioaren ardura ere Madrilgo gobernuaren, eskumena izango dira. Beraz, edo kontrola etorriko da alde batetik edo bestetik, eta horrela curriculum propio bat, garatzeko edozein tentazioa egonda ere, eskumen hori, ebaluazioen arloan, eskumen hori estatuaren eskuetan egonda, oso zaila izango da. Beraz, gure ikasleak ikasiko behar duten hori, Madriltik, guztiz baldintzatua izango da. Eta, claro, lege honek duen, lehen aipatu dudan bezala, hezkuntza paradigma ez da guk daukaguna. Gure euskal curriculuma konpetentzietan oinarrituta dagoen hezkuntza paradigma bat da, eta Madriletik datorrena aldiz, beste zenbait balorek bultzatzen ditu konpetitibitatea, lehiakortasuna, baino era basati batean. Eta horren adibide nagusia da, egongo diren, froga horiek, ezta? Gainditu beharreko froga horiek, Revalida horiek. Revalida horiek, lehen esan dudan bezala, revalida horien ebaluazio irizpideak eta ebaluazioaren ardura Madrilgo eskuetan egongo dira. Eta gainera, froga horiek gainditzea ezinbestekoa izango da zenbait tituluak eskuratzeko, hau da D B H-ko tituluak eta batxilergo tituluak. Beraz, gaur egun arte aukerak, bazeuden ere, pixkat, arlo kurrikularen, bideak topatzeko orain gero eta zailagoa da. Zergatik? Ebaluazio irizpideak, ebaluazio froga horiek Madrilgo eskumena izango direlako. Revalida horiek, euskaraz egingo dira edo eta erderaz egingo dira? Nik uste dut azkenean aukera hori euskaraz egiteko egongo dela, baina niri, zenbait arlo kurrikularrataz galdetzen badiate, bardin zait euskeraz edo gazteleraz galdetzea. Azken finean ez da guk erabakiko dugun kurrikulotaz ez dira, galderak egingo, baizik eta Madrildik finkatuko den, curriculuma. Ikutu duzun alorra uste dut oso importantea dela. Azken baten, Euskaditik egiten den apustua eta Heziberrin egiten den apustua, gaitasunetan, konpetentzietan, doitzea jendea, prestatzea nolabait, ezta? Gazteak, umeak, Prestatzea alor diferentetan gaitasuna izan dezaten, ez da? Hori da idea bat. Bai. Eta horren aurrean legoke beste irizpide edo beste moldea, esan duzun bezala, lehiakortasunean, alegia, betiko memoriaren nolabait, irakaskuntza hartan oinarritu. Edo guk, no, esango nuke, guk ezagutu genuen irakaskuntza modura edo, ez da? Hori litzake nolabait alde nagusia? Erraz esanda, alde batetik daukagu betiko planteamendu memoristiko bat, zuk aipatu duzuna, eta bestetik konpetentzietan oinarritutako hezkuntza. Hau da, ikasleak bizitzan izango duten arazoen aurrean, guk eman behar diogu baliabideak, tresnak, kontu guzti horiei erantzuteko. Eta hori da curriculumen konpetentzien lantzen ari garena eta landu nahi duguna Heziberriren planteamenduaren barruan. Eta ez, aprotxa lodiko argazki hontan, honek zer esan nahi du, hau behar bada buelta, ba, ez dakit, Mio Cid eta ez dakit, penintsulako ibai guztiak, ikasi behar horretara edo itzuli beharra itzuliko dira gure ikasleak, edo zein litzake LOMCEren asmoa? Eta txarrago, entzuten ari garen zenbait kontu baloretan, ejertzitoaren baloreak, bultzatu behar direla, bai, buelta hori gure ustez nabarmena izango da. Eta bereziki gure ikasleek landuko duten ikuspegia ez da gure herriaren ikuspegia, baizik eta Estatu Espainola osoaren ikuspegia. Ikuspegi horiek lantzerakoan nik ez dakit, zu ikastoletan zaude, gauza bat da irakaskuntza publiko eman dezagun, beste bat da ikastoletan gertatzen dena, guzti hori, esaten ari zaren guzti hori, liburutan jartzea ez dakit zaila edo erraza izango den, ez dakit irailerako posible izango den, ala ez den izango, baina gero eskoletan hori balio horiek edo irakatsi behar dira, eta horretarako ere, nolabait irakaslegoaren, orokorrean irakaslegoaren, aldekotasuna behar da, ez? Ez dakit beste modu horiek aplikatzeko. Argi dago, nire ustez, orain gure aurrean daukagun lana zein da, LOMCEri aplikazioa saihesteko estrategiak lantzea, eta estrategiak logikoki geletatik etorri beharko dira, eragileetatik ere, baina hor daukagu lana. Azken finean hezkuntza eragile guztiok, Euskal Herrian gure desadostasuna LOMCErekiko adierazi dugu. Orain, zein izan behar da gure lana? LOMCEri aurre egiteko estrategiak bultzatzea. Baina, eta era berean ere, eta garrantzitsua gure ustez behintzat da gure Euskal Herri osorako hezkuntza sistema propio eta legeak garatzea. Guretzat, Hori zen, gaur egun bereziki erkidegoan daukagun, legedia guztiz zaharkituta dago, orain dela 2 urte onartutako legea. Justu hori izan dugu, ez da gutxi aldatu dela legea, berrogeita hogeita bost urte badituen ezkero, hemen, Oskarrek esan duen bezala. 20 urte dira, baina gure ustez, gainera, kontutan izan behar dugu, daukagun hezkuntza legea bakarrik sistemaren erdia arautzen duela. Hau da, ez daukagu hezkuntza lege bat, da, ez daukagu, sistema publikoaren hezkuntza legea. Hau da, gure sistemaren erdia arau lege barik dago. Beraz, alde batetik, zaharkituta dagoelako, eta bestetik, behar dugulako lege bat hezkuntza sistema osorako, eta gainera gure ustez hezkuntza sistema propioa garatzeko bide egokia delako, ustez ezinbestekoa da. Eta orain Heziberrirekin hasi gara. Eta hori da Heziberri, hori da Heziberriren asmoa behintzat, ez da? Heziberriren hirugarren egitasmoa hezkuntza legea lantzea da. Eta guretzat, askotan esan dugu, Heziberri, benetako alternatiba izan dadin, gure ustez legea izan behar da abiaburu eta oinarri. Eta noski, guzti hontan, legea, jendea, pertsonak gaitzea edo adoktrinatzea. Aspaldi hontan, Partidu Popularretik eta UPyD alderditik bereziki adoktrinamendu hitza sarri askotan, atera da, aipatu izan dute, esanez, hemen adoktrinatu egiten dela. Ez dakit, orain LOMCErekin datorren guzti honekin, nolabaiteko errebantxa ote den, ez dakit, azken baten, adoktrinatu baldin badola, orain beste hau izan dadila berriz ere. Bai, gure ustez LOMCE legea guztiz, adoktrinatzailea da. Lehen esan dudan bezala legearen planteamentua zentralista eta zentralizatzailea da, hau da, eskumen guztiak, garrantzi handiko eskumen guztiak, Madrilgo gobernuaren eskuetan ipintzen du, bereziki lehen esan den bezala arlo kurrikularrekoak, beraz, argi dago, adoktrinamentua lege honen, atzean edo lege honen helburu bat dela. Guk aldiz Aldarrikatzen duguna da ikasle buru askeak hezitzea, eta hori, bueno, ba, ikasle buru askeak, ez da, horrela esan da, ez da, eh? Bai. Claro, lege honek behin de berriz esan izan da, eta Cristina Uriarte sailburuari entzun izan diogu hori sarritan esaten, lege honek arazorik ez dagoen lekuan arazoa dakarrela, dio. Eta beraz, arazoa litzake, arazo baino gehiago ikusten dudanagatik izango litzake nolabait, bueno, ba, ez dakit, asmo aldaketa bat, ez da? Bai, horrela da. Lehen ere aipatu da gure emaitzak, faktore ezberdinetan, ba, bueno, Europatik, 2020rako eskatuko direnak, dira. Beraz, guk ez dugu horren beharra. Aldiz, guk azken urteotan aldarrikatzen genuena da hezkuntza sistema propio Euskal Herri osorako eta lege propioak izatea hori garatzeko. Eta hori aldarrikatzen egon garenean, bat-batean etorri zaiguna da atzerako bidea, hau da, LOMCE. Beraz, behar genuenean, oraindik ere aurrera pausu gehiago emotea, euskal curriculumaren bitartez, konpetentzien oinarritutako hezkuntzaren bitartez, zer etorri zaigu? Ba, etorri zaigu justo kontrakoa. Eta orain daukagun lana bikoitza da. Alde batetik, LOMCE nola ez aplikatzea, eta horretarako estrategiak inteligenteak garatzea, hezkuntza eragile guztien artean, Eusko Jaurlaritzarekin, Eusko Legebiltzarrarekin, eta bestetik, eta zein bestean, ba, gure hezkuntza sistema propio bat, garatzea. Eta ikusten dudanagatik defenditzea ere bai, ez? Hemen eskumenen atzerakada bat edo ageriko da dirudienez, ezta? Hala ere, atzo, Cristina Uriarte sailburuak Madrilen bileraren ostean, bere dezepzioa, bere, ez dakit, ba, etsipena agertu zuen, eta, bueno, galdera hor geratzen zaizu buruan, ez da? Baina etsipena edo dezepzioa ez al zegoen ba iragarrita horrela izango zela. Edo bazegoen benetan itxaropen bat, beste zerbait, entzuteko Wert ministroari. Nik Cristinari entzunda, bai etsipena, baina bai aurreikusten zuen etsipen hori egongo zela. Nik uste dut, berarentzat sorpresa nagusia izan zen etsipenaren tamaina. Osea, ikusi zuela Werten aldetik ez zegoela inondik inora, ba, aldatzeko edo atzeratzeko edo epe logiko batzuk emoteko legearen garapenari. Eta orduan, ba, bueno, nik uste dut momentu hontan era oso irrazional batean, irailan bai ala bai indarrean ipini nahi duela legea, era batera edo bestera. Eta atzoko mugimendua ja, ba, bueno, nik uste dut orain arte, lantzen egon dira batera, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza eta batxilergoko curriculunak, eta nola oso garbi ikusten dute guzti hori izen izango dutela garatu epe motzean zer esan dute. Bueno, ba, lehen hezkuntza egin dezagun lehen bai lehen, horrela ia zeo zer, irailean daukagu indarrean ipintzeko. Orduan nik uste dut dezepzioa Cristinarena bereziki hortik dator. Ikustea, ba, azken finean, Wertek erabaki duela irailean bai ala bai indarrean egon behar da, eta edozeren gainetik, eta edozeren gainetik, osea, nik uste dut hor dagoela. Heziberri, nik ez dakit, guzti hau ikusita eta LOMCEren, ba, ez dakit, uholde hau edo, gainera etorri ezkero, nik ez dakit Heziberrik, ze posibilitate izango dituen benetan, garatzeko, egiaztatzeko, ez dakit alde horretatik, benetan LOMCE indarrean jartzen baldin bada, eta jarriko balitz bere estentsio guztian, bere zabalero guztian, Heziberrik zentzurik baluke? Ez, fijo. Ba, gure ustez, Heziberri 2020ik, egitasmoak aldaketa esanguratsua eta kualitatiboa izan nahi du euskal hezkuntzaren alorrean. Eta, bueno, ez bairik gabe, ba, asmo handiko proiektua da, eta gure ustez, bereziki aukerak, berriak sortzen ditu gure hezkuntzan, bereziki euskal curriculuma garapenerako eta, hezkuntza legea lehen urratsak, emateko. Eta lehen esan dudan moduan, hezkuntza legea guretzat, funtsezkoena da, eta Heziberri benetako alternatiba izan nahi badu, ba, legea izan behar du gure ustez, abiaburu eta oinarria. Azken finean hori lortu ezkero, kanpotik etor daiteken eraso hau, LOMCEk erasoa, aurre egiteko, ba, lege propio bat eta hezkuntza sistema propioa garatu bat izatea, izan daiteke tresna oso egokia. Bueno, matrikulazio kontutan, D eredua behintzat, nagusi izaten jarraitzen du. Ez dakit, hortan, Sintonia bat badago herritarren antza eta, bueno, garatzen ari garen hezkuntza sistemaren barruan alde horretatik badirudi datuak ere hortara ematen dutela, ez da? Aurrera begira ere. Bai, horrela emoten dute, dena den guk orain dela denbora hizkuntza ereduak gainditu behar direla aldarrikatzen dugu. Gure ustez helburua izan behar da ikasle euskaldun eleanitzak sortzea eta egin behar duguna da finkatu ze mailak, ze helburua lortu behar dituzte derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean gure ikasleak, eta hori izan behar da helburua. Gu ja orain dela denbora mahai gainean ipini genuen guretzat zeintzuk dira helburuak Europa markoan agertzen direna, euskeraz eta gazteleraz B bat eta ingelesez B2, eta bueno, pozgarria da D eredua gero gorago, gorantzako bidean egotea, baina gure ustez ere horretan beste pausu bat. Lege horretan agertu beharko zen beste pausu bat emon behar dugu. Hau da, ikasle euskaldun eleanitzak sortzea eta horretarako baliabideak eta tresnak martxan ipintzea. Eta izan dira gora berak, bi hizkuntza, hiru hizkuntza, hor ere aurreko urtetan gora berak izan dira. Alde horretatik, eta ikastolen ikuspegitik, eleanitzak, zenbaterainoko anitzak, zer da komenigarria, zein dira urratsak edo zein dira Gure ustez, gure planteamentuan oso argia da lehen esan dudan bezala, eleanitzak izan behar dira. Gure ustez, hizkuntza guztietan gaitasuna jorratzeko biderik egokiena hori da. Egia esan da bai, gero, eskualde ezberdinetan ikusi behar dira estrategiak eta erritmoak, baino horretan, ez daukagu zalantzarik, eta gero nik uste dut, horren inguruan egin diren ebaluaketak eta egin diren, frogak horri adierazten dute. Biderik egokiena eleaniztasuna dela. Beti ere oso argi izan da euskara ardatza, euskara izan behar da, irakaskuntzaren ardatza, eta euskara izan behar dela ikastetxetan, hizkuntza vehikularra. Bestela, bueno, bai, arrisku bat egon daiteke eleaniztasuna bultzatzen dugunean. Baina horretarako ere, bueno, ezinbestekoa da ikastetxe bakoitza bere euskara normalizatzeko plana izatea, ezinbestekoa da langile guztiak euskalduna izatea, neurriak hartu behar dira benetan, eleaniztasuna egin behar den bide hori, ondo egiteko. Ipar Euskal Herrian, gauzak gordin xamar daude, ikastolentzako. Alde horretatik, zer esan dezakezu? Egingo al da halako baikortasunerako irekiera bat, gauza dauden ikusita? Horretan gaude. Nik uste dut, bueno, kontutan izan behar dugu estatu frantsesa oso estatikoa da, lehen hortik, aipatu den bezala, baina guretzat, claro, gaur egunean, estatu frantsesak ez du onartzen inondik inora murgiltze ereduak, ez du onartzen inondik inora hezkuntza gutxituen dituzten eskubideak, aurrera eramatea. Asanblea frantsesak, aurreko egunetan egin duen, jarrera aldatze eta onarpen hori izan ezik, ez da behar bada, Eurokarta Orain ikusi behar dugu hori benetan, gauzatzen den ala ez, guk oraindik ere, eta gure ikasleak hemendik itxira, gure Seaskako ikasleak hemendik itxira Parisen egongo dira, basoa euskeraz, aldarrikatzen, oraindik ere beraiek ezin dute, begira nun dauden, oraindik ere ezin dute arlo guztietan basoa euskeraz egin. Beraz, guk ikusten dugu estatu frantsesen jarrera momentu honetan gordina, horren aurrean, egin dugun apostua mobilizazioaren apostua da, egia da Ipar Euskal Herriko gizartea gurekin dagoela, eta sorpresaz alderdi guztietako, ordezkariek ere bat egiten dute gure aldarrikapenarekin, baina beste bidean daukagu alde batetik hezkuntza sistema ez dela aldatzen, eta bestetik, lurzoruaren aferan ere ez dagoela aldaketarik, eta orain dela 200 urteko legea jarraitzen dute aplikatzen, nun, dakizuen moduan, lur publikoak ezin dira erabili ekimen pribatuentzat, eta hori da oinarrian prefetak erabiltzen duen argudioa, zenbait ikastolen aurka, egiteko. Ikastolen izaera pribatua, aitzakitzat hartuz, ez da? Aitzakitzat hartuz, bai. Eta pribatu izatea besterik ez dagoen ezkero, nola hautsi, zirkulu hori, ez da? Ez, guk uste duguna da, azken finean ikastolak zein iparralde zein hegoalde zerbitzu publiko bat emoten dutela, eta bistan da, estatu frantseseko legedi hori beste helburu batekin lotuta. Bueno, badirudi mikrofonoak, huts egin dizula, esaten diate ez dala entzuten ondo, beraz ia. Konpontzeko modurik egiten dan. Bueno, konpontzen dan bitartean, hitza emango diet gure solaskideei, pixkat azpimarra batzuk egin ditzaten, esaten.